Kaixo, Iñaki Bidarte naiz, eta orain hitz egingo dizuet nola erabili daitekeen Google Chrome eta nola konfiguratu ahal duzuen. Hasteko Google Chromek interfaze minimalista eta simplea dauka. Hau da, ez dauka arazo handirik edo problema handirik zabaltzerako orduan, ez da ere navegatzerako orduan. Google Chromek beti dinamikak ditu, hemen ikusten duzuen moduan. Non navega daitezke alde batetik bestera, nahi erara. Horrez gain, zabaldu lekezue inkognitozko lehiatik edo betile berri bat, non cookietan eta historialean ez den agertuko zuek bilatzen zuena edo zuen navegazioan zabiltzatena momentu hartan. Oda, zuk sartzen bazea orri horretan inkognito moduak egiten duena da arrastorik utzi. Gabe, navegatu. Hau da, zuk navegatzen duzu eta ez da inon agertzen zuk hor sartu zarela. Horrez gain, nolabait Google Chrome konfigure erraza da, zeren eta ez dauka konfigurazio avantzatu berezirik eta errekeritzen dutenak esperientzia edo konozimendu handiak informatika. Zabaltzerakoan, bete agertuko zaizu hasierako orrialde bat, eta hasierako orrialde hori konfiguratzeko hemen aukeratu lekezu zuk gura duzuen opzioa. Horrez gain, hasierako botoia hemen agertzen zaizuena konfiguratu lekezue, aukeratu lekezuen agertu nahi duzuen jartzea edo agertu nahi ez duzuela jartzea. Horrez gain, markadoreen barra ere personalizan laiteke. Adibidez, nik orain gure badut hau markadoren barretara anklatu leket, hemen agertzen den moduen. Markadoreetaz hitz egitean, momentutxo baten saltingo dut, administratu lekezuz, administrar markadorezen zuk nahi erara. Organizatu, markadoreak ez ditut asko, baina egin lekezu gura duzuna. Konfigurazioa itzuliz, instant modua, bereziki oso ona izan lehike azkar navegatza gustatzen zaizuen entzat. Adibidez, zuk orantxe bilatu nahi baldin baduzu patxi, instant moduak egiten duena da, segituan urbildu egiten da zuk bilatu nahi duzunera. Hau da, zuk gure baduzu bilatu Patxi Lopez edo Patxi Eugi, honek segituan bilatzen nahi izan emitartean, urbiltzen zaitu horri horretara. Horrez gain, historial eta deskarga orrialde batzuk espezifikoak ere baditu. Non agertzen den hemen egin dituzun deskarga denak. Eta historiala, ez da oso komplexua, zen eta agertzen zaizu nun sartu zaren rezienteki. Ez dago askoz gehiago esateko Google Chrome buruz, zeren eta ez dauka gauza askorik, soilik sartu zenkeela nahi duzituzun orrialdeetan eta horrietan nolabait zuma handitu leikezu edo erdiko erruberatxoarekin gora edo bera mugitu. Adibidez, zuma handitu kontrol mugimenduarekin aurrera edo atzera eta erruberatxoarekin klikatuz gora eta bera egin leikezu azkar. Ez dago askoz gehiagorik esateko eta eskerrik asko zuen arretagatik eta hurren arte, jaun Andreok.